Bueno, begira, ni Sergio naiz, 39 urte ditut, eta banaiz Abanto Zierbenakoa, Bizkaiko mehatzaldean. Jo, ba, egia esan ez du gogoratzen ondo, baina nik uste dut izan zela sare sozialen bidez, ez? Horre, lehenengo aldiz, lehenengo aipamena ikusi nuen hor, eta gero, bueno, pizkate aritik tiraka, ba, sartu nintzen zuen web orrialdean, eta, bueno, ja ikusi nuen, ba, zertan zetzan proiektua eta hori guztia, ez? Azken finean, bueno, ba, gaur egun, mintzan edena, ez? Holan ezagutu nuen. Aspaldian Euskaldundu nuen nire burua, ni egon nintzen Euskaltegian, 5 urtetan atera nuen ega, eta gero ja, bueno, hortik atera nintzen, eta une honetan, ba, hortik atera nintzenetik behintzat, bueno, pues ez dakit nire kuadria Euskalduna da, seme-alabekin euskaraz egiten dut, eta bueno, nire eguneroko bizitzan euskara erabiltzen dut, ez? Batez ere izena ematearena izan zen, ba, bueno, ba, laguntzeko Euskalduntze prozesuan dauden beste pertsona batzuei, hori izan zen zera zergaitia, ez? Nik ikasi neban A ereduan, horrek dakartzan gabezi guztiekin, eta orduan, bueno, momentu batean erabaki nuen, ba, euskararen alde esfortzu gehiago egin behar nuela, eta bueno, horrezagatik eman nuen izen euskaltegian, aekan konkretuki, eta bueno, hori izan zen pizkate zergaiti, ba, bueno, ba, nire buruarekin ondo egoteko. Bueno, alaitzekin nago, hori da nire mintzakidea, eta bueno, nik esango nuke hori, ba, bueno, positiboa izan dela, beresgarria, eta bueno, bintzat beste errealitate batzuk ezagutzeko, euskararekin lotutako beste errealitate batzuk ezagutzeko, ba, propos izan dela, ez? Bera, Euskaldun zaharra, ni Euskaldun berria, orduan, prisma horretatik ikusita do, nik esango nuke, ba, bueno, aberasgarria dela biontzat, ez? Esa pertsona batik ematen badu hemen izena laguntzeko euskalduntze prozesuan dagoen beste pertsona bati aberasgarria dela biontzat. Ezagutzeko batez ere, ba, beste pertsona horren errealitatea, ez? Nire kasuan adibidez, ni euskalduntze prozesuan nengoenean, beti saiatu nintzen hasieratik ba, euskara egiten, eta nik uste dut hori beharrezkoa dela ikusteko euskaldun zaharrek kasu honetan, zenolako esfortza egiten duten euskaldun berriek edo egin genuen euskaldun berriok ba, euskararen inguruan, ez? Orduan, hori espamarratuko nuke, ez? Osea, berazgarria dela bi norabidetan. Noski, nik uste dut hemen Euskal Herrian aukera asko dagoela, ez? Benetan euskaraz egiteko. Ez behar genituen guztiak, ez gustatuko litzaizkiguken guztia, baina bueno, badago benetan erabakitzen baduzu euskaraz bizitzea, bueno, gabezi guztiekin posible dela, esan nahi dut, guztiok ezagutzen ditugu gure inguruan, naiz eta zonalde erdaldunetan euskalduna den jendea, ez orduan posible da. Baina, kasu honetan, nire mintzakidea, adibidez, bizi da kanpoan, bizi da Italian, geratu nintzen harrituta, bera seme-alabekin euskaraz egiten duelako, eta hori mantentzea Italia herri batean adibidez suposatzen dut asko zailagoa izango dela, baina bueno, hor dago aukera bat, eta orduan kasu horretan, hau da, atzerrian bizi den pertsona batentzan ikustut, bueno, pues hau dela beste bide bat, ez?